Sin poder decirte adiós, sin poder decirte quiero. Y el dolor, cuando te arrancan la piel, cuando me alejan de ti, cuando juegan con tus besos, cuando lloro por todo lo que te di, por todo lo que perdí. Quiero estar entre tus brazos. Con tanto dolor, ¿qué voy a hacer? Con tanto dolor. 7 mares crucé sin capitán, sin miedo a naufragar por ti. Tengo miedo de no volverte a ver, de morir desesperado. Gabon zarrean, gaueko 12etan, ziegako atea kolpatzen dugu. Urteari eta datorrenari ongi etorria ematen diogu horrela. Ostikoka, kolpeka, zarataka, hemen gaudela esanez. Ateen kontrako golpen zarata izugarria da. Presoa ez dutenean askatzen, presoak bere burua askatzen duenean. Une hori presoarena da, berea bakarrik. Kartzelak inguratuta, kartzela muturren parean, presoak bere burua astintzen du kartzela. Minak azala laztantzen digu, eta guk indarra sentitzen dugu. Bizi baino biziago gaudelako, borrokan nari garelako, gure herria eta gure jendea maite dugulako. Odola sutan jartzen zaigu, gatibu dugun gorputza askatuz. Eta faltan botatzen zaituzte danean, herria behar dudanean. Zuon bizitzan nagoela eta ez nagoela dakidanean, horma hauek hotzegiak sentitzen ditudanean, urruntasuna kilometroa gainditzen dituenean, zeru hau polita bai, baino nirea ez dela sentitzen dudanean, gorde ditudan zure laztanek, berriz aztantzen hautenean, orduan idazten dut, hori da nire unea. Horrelako uneak presoarenak dira, esateko edo ez esateko, sentitzeko edo sentitzeari uzteko, begiak irekitzeko edo ixteko, iraganak gogoratzeko edo etorkizunarekin amets egiteko, errealitate gordinaren aurrean, irudimena bizirik mantentzeko, asperen egiteko edo arnasa hartzeko. Euskal preso, ieslari eta deportatuen uneak dira hauek. Orain hau, zure unea. Naiara Maiabia, Villabonako espetxetik.